eta zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahiak, zeruan bezela lurrean ere. Nire aitak irakatsi zidan erantzukizunaren balorea, eta orain nire lana pertsonak euren beharren ordura edukitzea da. Eta horrela ez bada, jokatzera derrigortuta nago, nire izena Peio Plaza da, baina denok ezagutzen naute, eskoziarra bezala. Hau azkenekoa da. Naskatuta nago ja, eh? Ekarri didazu eman behar diazuna? Bai, jauna. Guztiak ongo da hemen, ezta? Noiz arte itxaron behar dut. Nire pazientzia agortzen ari da, mutil. Badakizun hor naizen, ezta? Aurkitu zaitu. Rapatu zaitut. Bom, bi bom, bi boro, bi bom. Bi bom, bom, bi bom. Bi bom, bi boro, bi bom. Bi bom, bom, bi bom. Aixo mutil. Non dago dirua? Entzuten nauzu? Mutil,
Zurekin itxeiten nago. Tia. Aixe, non dago dirua? Bibom, bom, bom.